Arratsaldeon denoi, eta eskerrik asko tortzagatik gaur Plaza Podcasteko beste atal berri batea. Gaurkan gainea, oain komentatzen eginean, nahiko temazo, edo momentuko temazo izan daiteke, momentuko gaia, denoi interesatzen zaigun edo interesatu beharko litzaigukeen gai bada. Adimen artifizialaren asunto guztia, erronkak, aukerak, mehatxuak, eta hortako, nik zerbait jakin dezaket, baino lau solaskide top, horietako lau ekarri ditugu, eta beraiek aurkeztan nijoa. Egia da, gaur nire helburua dala pixkat lagun artean, eta hemen presente zaudeten guztion artean, hitzeitia gai honen inguruan, eztabaida bat eukitzea, baina eztabaida hemen trago bat hartzen ongo bagina bezala izatea, bai? Denontzat ulergarria izan dadin, eta baita adibidez, nik uste ja denok kontrolatzen dugula pixat asuntoa, baino zerotik hasiko bagina bezala. Bai, galdera batzuk izango dira pixatola, denentzat ulergarriak izan daitezen, bideo hauek eta podcast hau entzuten duen edo zeinek, uler dezan. Bale? Originala izateko, ChatGPT erabilidet zuen lau aurkezpenak iteko. Zekaro esan eta, adimen artifizialei buruz hitzeite nahi geha, guazen jakitea, ChatGPTek ze esaten duen zuetaz. Bai? Orduan, lehenengo gombidatu Leire Lizon, Arratsaldeon, txalo bat mesez Leiren zat. Bueno, ez dakit ChatGPTak zutaz ze esaten duen badakizun. Ez jaten izgadetu. Nik lan hori indet, eta hause dio, gero, zuk esan adoz zauden edo, zerbait okerren bat edo esan duen. Badalaben ikertzaile da, Humanidades Digitales Globales gradua amaitu du, eta gaur egun EHUko Filosofia, Ciencia, Sociedad y Tecnología masterrean dabil. Bai. Oin gozondo, bale. 2025ko ekitaldi baten aurkezpenean ere ageri da, Inteligencia Artificial, Retos, Oportunidades y Amenazas, hau izango da, supongo. Eta badalabekin gazteria eta digitalizazioa ardatz dituzten proiektuetan aritu izan da. Bai. Bale. Bere TFG-ak Euskadiko ikasleen digitalizazioari buruzko irudikapen sozialak aztertu zituen eta 2022tik badalaben proiektuetan lagundu du. Bai. Bai, ondo da? Bai, ongi dago. Bale, beste zerbait gehituko zenuke, aurkezpen nonta? Ez. Gustua zaude? Bale, perfecto, oso ondo. Guazen horrengoakin, kasu honetan, Eneko Agirre, ojo, Itz zentroko zuzendaria eta EHUko irakasle osoa. Hoi ondo, irakasle osoa kontzeptua, komentatu dugu, asko gustatzen zaiten kontzeptua dela, baina hemen ez dugu ezer komentatuko. EHUko informatikako fakultatean irakasle osoa da, eta Itz Basque Centerreko for Language Technology zentroko zuzendaria. 2021 batean ACL Fellow izendatu zuten. 2021 bateko Espainiako informatika saria jaso zuen, eta nazioarteko ikerketa eta divulgazio jarduera zabala du. 150 artikulu baino gehiago, eta hainbat unibertsitateetan bisitari izan da. Bai? Ados? Bai? Beste zerbait gehitu barko genuke? Bai, supongo, Baina ez da oso ezberdina, nik interneten daukadan laburpentsu ataz. Bale. Hortik zurrupatu dulako, ez? Venga, gero hortaz itzengo dulako. Xabi Murua. Hauta gero berz esaten dezun, karo. Karo, bueno. Vale. Osoigoren eta Osoigo Nexten sortzaile eta ekintzaileetako bat da. Eta Mondragon Unibertsitatearekin lotura duen irakasle kolaboratzailea. Bale. Bere profilean, Osoigon zuzendaritza operazio horreletan ageri da, eta parte hartzaile prozesu publikoetan aritzen da. Saiatzen gara, bai. Bale. Lehen graduduna da, lehenekoa. Hoi da, eta bere webgune pertsonalean, webgune pertsonala daukazu, oraindik 2025 oso ondo, Osoigoren kofundatzaile gisa aurkezten da. Kofundatzaile, zuzendari hori asko komentatzen da hemen. Bale, bai. Eta gero, Osoigo da herritarren parte hartzea errazten duen software bat. Iritzi eta erabakiak hartzeko modu erraz, erakargarri eta efektiboa. Ondo esan, Bai, diskutitu liteke efektiboa da, baina bai. Hortan gabiltza. Hortan zabiltzate. Oso ondo. Eta azkena, Arantxa del Pozo, bikotekeko ahots eta hizkuntza teknologien zuzendaria. Eta hemen, ikerlari eta arduradun nagusia da, hizketa prozesamenduan
NLP-en, itzulpen automatikoan eta elkarrizketa sistemetan. Vale? Vale. Bikote, taldearen jarduera eta itzali publikoak giratu ditu. Eta aurretik nazioarteko argitalpen eta proiektu ugari sinatu ditu. ACL, ACM eta antzeko eremuetan ikusgarritasunarekin, hoi dio. Hola idatzita. Bueno. Bale? Ze ba? Osazazu guztiz ondo ikusten zure deskribapen hau? Bai, baina ez da oso zehatza izan. Bale, ba, hau hola jakin da. Claro, hortan joa. Ze nik hasi nahiko nuke pixkat, bale, hemen gauden guztik ezagutzen dugun más o menos terran adimen artifiziala, nik aurrekoan meme bat ikusten nuen eta esate zuten, konparatzen zuten gure gareko enkartarekin. Eta garazia eskintzen zen enkarta entziklopedia ez, gutzeko millennialontzat hor sartzen ginen egunero etxeko lanak eta enkartarekin iteko. Gaur egun, adimen artifiziala, hola, labur-laburra, zelo berko bazen dute, naiz eta hemengoek jakin, nola laburtuko zenukete, zer da? Nun gaude? Galdera sakuena tal, baina nola ikusten ez zuen? Nik uste eta herramienta badala, eta herramienta norberak zertarako erabiltzen duenaren baitan definitzen dela ere bai, ez? Egunean, ChatGPT bilatzaile bezala erabiltzen duen batentzat, ChatGPT da IA, edo adimen artifiziala berentzako, eta bilatzaile bat da. Horrek ez du esan nahi, herramientak ez daukanek, beste izugarrizko kapazitateek, ez? Baina egunerokotasunean norberak erabiltzen duen hori hortan definitzen da ere bai bakoitzarentzat zer den adimen artifiziala, ez? Azkenean, azalpen tekniko bat emango digute, lankidek, baina nik herritarraren ikuspuntutikan, esango nuke da, egunerokoan erabiltzen dudan hortarako dala niretzako adimen artifiziala, ez? Osa, zure kasuan Google berri bat? Ez, nik Google bilatzaile berri bat. gauza askotarako erabiltzen dut, baina bilatzaile bezala erabiltzen duen batentzat, berantzako adimen artifiziala, oraintxe bertan, gaur egun, hori da, ez? Eta gero kontatzen diguten hori, erabilpenean oinarritutako definizio bat erabiltzen dugu azkenean. Karo, nian nintzen pixat pentsatzen, herritarron erabilera hortan, ez? Karo, gero, enpresa munduan eta beste erabilera batzu de, baina nik pentsatzen, podcast hau ikusita entzungo dutenek, esango dute, karo, nik erabiltzen dut hori, ez? ChatGPT-a edo Gemini, bilatzaile edo informazio iturri gisa, baina, karo, hortaz zaratago di joan gauza bada, ez, eneko? Adimen artifiziala, zuk esan dezu, asko pentsatzen du dara ChatGPT, beste asko pentsatzen du irudiak sortzeko sora edoietako bat edo bideoa sortzituna, baina, berez da, ikerkuntza lor bada. Oso izena duka oso gezki jarrita, ematen du idea, adimen artifiziala da, pertsona artifizial bat, hau da. Norbait dagoela kristalan beste aldean, ez? Eta hori ez da horrela, dira, hainbat teknika, adibidez, mugikorrean sartzen ganean, eta arpegia identifikatzen badu, edo atza jartzen badiogu, jakiteko Google'a, horrela adimen artifiziala da, ikusmeneko gauza txiki asko di adimen artifiziala. Sakea jokatzen duten programak, hasieran ere adimen artifizialtzat hartzen zian, onja, pizkadia nola inzarra dan, ja ez da hartzen hain adimen artifiziala aurreratu bezala, baina gauza asko eta oso ezberdinak adimen artifiziala dira, nahiz eta orain, publiko zabalera iritsi denean, da batez ere GPT bezalako, jendezko pensatu GPT, hori da. Singularrean gainera, adimen artifiziala, pertsona bat baliz bezala. Leire? Nik horri gehituko nioki teknikak eta aspektu abstraktua aratetik ere badela zer materiala badira ordenagailu handiak, zerbitzari handiak eta horrek duen fizikotasuna ere bai azpimarratuko nuke. Ze behar da konputazio itzela hori aurrera enabateko eta edo nork ezin du hori jasan edo hori produzitu. Orduan, niretzat hori ere bada zer garrantzitsua adimen artifizialean pentsatzen duanean ze bestela geratzen zait oso abstraktua eta nik behar dut jakin. Non dago, nork egiten ari du hori, eta nola iristen da hori nire telefonora. Horrekin. Karo, nik sentsazio daukat, gure eguneroko bizitzan jada oso presente dagoela. Osa, batez ere gure adineko jendia, nire gurasoak edo badakite zerran, baina igual ez dute erabiltzen, baina gure eguneroko bizitzan jada herritarrok bintzat, sikiera ChatGPT edo hauek erabiltzen ditugu gure egunerokoa, ezagit hobetzeko, gehiago jakiteko, ezagit ze puntutaraino dagoen gaur egun teknologikoki adimen artifizial hori prestatuta, hainbesteko zerbitzurien bateko.
Adimen artifiziala hemen dago, gurekin dago. Egunero erabiltzen dugu, naiz eta igual ez ohartu, ez? Baina ez da etorkizuneko zerbait, da gaur egun gure artean dagoen zerbait, eta gainera iraultza batean dago. Gaur egun oso abiadura handian hobetzen ari da, eta gero eta gure egunerokotasunean gero eta txertatuagoa daukagu, bai? Telebistan edukiak ikusten ditugunean Netflixen eta olakoetan edukiak gomendatzen dizkiguten programa horiek adimen artifiziala da. E-mailak idazten ditugunean, batzutan ere, e-mail hori idazteko proposamenak ere ateratzen zaizkigu hori ere adimen artifiziala da. Chatbotak, laguntzaile virtualak, Siriak, Alexak, hori dana ere adimen artifiziala da. Kotxean goazenean, kotxeak ere adimen artifizialeko funtzionalitate asko txertatuta dauzka gidatzen laguntzeko. Egunerokotasunean erabiltzen dugu ohartu gabe, gauza pila. Baina bizitza erraztu esan duzu, eta nik bandera gorri bat altxanaiko nuke. Hor, badagoelako, lehen galdetu, zuzer da adimen artifiziala, badago jendea, adimen artifiziala bikote gisa erabiltzen duena, psikologo gisa erabiltzen duena, orduan, bizitza erraztearen pertzepzioa, ojo horrekin, temazoa da baita. Ze akaso erraztu beharrean, baliteke errazten, iruditzen zaigu, errazten ari zaigula, eta psikologoaren 60 euroak aurrezten ditut, baina kontuz horrekin. Egia da jende askok ja psikologo bezala erabiltzen dula. Claro. Prentsa txarra daukala uste duzu, zenik sentsazio hori daukat, adibidez, irratia entzuten detenean edo telebista edo, batzutan esaten, eske lanpostuak enduko ditu eta eske hor dago, dena nahiko negatiboa entzuten dut, adimen artifizialaren inguruan. Ezakit, neko zuk baiezko esati dazu? Lehen komentatu dugu, da, ez dakit nola esan, konversazio askotan sartzen da, nire inguruan jende askok erabiltzen du, ni baina gehiago. Eta kontatzei zute estetako erabiltzen duten, eta nik egiten ditu, baki nola egiten dian, baina zertarako balio duten, egia esan, erabilera pila badauzka oso praktikoa da, jendeak erabiltzen du, eta nire harridurarako ordaintzen du poltsikotik, kuota hilero, mugikor ordaintzen dugun bezala, badago jende asko, nire ingurukoa, ordaintzen dula hilero. Lanean edo bere zera, bai. Eta oikotzat hartu du, eta hori, gauzak ateatzizkio. Ez detuzte nire ezaguna bintza psikologo bezala, baina igual, jakin barko da, nor daki. Baina bai dago igual, ni prensan fijatzen naiz asko, eta ia egunero dago berri pesimistaren bat. Eta ondo dago, adimen artifizialak arriskoa dauka, baina ez bakarrik hemen, Europak hartu du jarrera bat teknologia honekiko pizkat negatiboa, eta horrek arrisko badauka, eta da jendea eta ikerlariak ez badira bultzatzen holako teknologia apurtzaile baten aurrera egitera, atzean gelditu zaitezke, eta badakigu gaur egungo munduan, ekonomia batentza zer dan atzean gelditza. Nik horrek eskatzen hau, arriskoak eta badaude, eta uste badaukagula denbora detailatzeko, baina batzutan esageratzen dira, justo gaur nengoen irakurtzen, estatu batutan jagon dira epaiketak, gazteren bat suizidatu delako, eta dirudinez, adimen artifizialarekin jardunda zegoen. Baina egin dutena da hori prentsan zegoen, eta bordan ikerlari batzuk kontatu dute olako zen badauden, eta estatu batutan daude olako bi. Igual gero, ez dut esaten ez dagoen arazo bat, pertsona baia gehiagi da, ez da? Baina bi estatu batutako eskalan, ez dakiz ze punturaino gauzak esageratzen dian, edo benetan kuantifikatuta dagoen arazo horren tamaina, hori da pixkat. Kaso ez dagoelako arazorik. Esan nahi dut, pertsona batek, beste bat, labankada batez hiltzen badu, labanaren fabrikantea ez da horren, esan nahi dut, asko simplifikatzen nahi ez dana, baina, badago komponente bat ere bai, nola erabiltzen dugun erraminta hori, ez? Eta nola erabiltze hortan ere bai, erregulazio hitzak oso, ez, danontza zerbait negatibotzat hartzen dugu, baina oso positiboa izan daiteke ere bai, ez? Eta nik usteet, kasu hontan, erramenta hau, ez danez laban bat, ez danez, berria iritsi zaigu, 2 urte, 3 urte daramazki gure artean, desente gehiago darama, baina, esan edo, populatxoa garen hon artean, ez? Herritarrontzat, Orduan, erraminta hain potentea da, hain globala da, hain eskalablea da,
behar duela regulazio publikotikan, erregulazio oso sakon. Baina, hori igual egia da baita interneten astapenekin ere berdin garatu zala, ez? Hor ere erregulazio bat egon barri zantzun interneten, ze gara hor berria zan interneta denok sartu ginen, eta egia da hor azkenean regulatu behar izan zutela. Igual, kasunetan, adimen artifizialarekin ere berdina gertatzen da. Ezin dugu euki ezakit denok akzeso direkto gauza guztitara. Bai, nik uste dut, lehen esan dudan, iraultza teknologiko batean gaude, iraultza teknologikoak egon direnean, historian zehar, lanak aldatu dira. Lan batzuk desagertu dira eta beste lan batzuk sortu dira. Eta beti dago gure esku, guk jartzen ditugun legeen esku, guk erabakitzen ditugun, hartzen ditugun erabakien esku, zertarako erabiltzen dugun, nola erabiltzen dugun, nun jartzen ditugun mugak, orduan hori dena, egia da, teknologia oso berria dela eta landu behar dela, baina, nik uste dut, gai bagara denon artean, hobera eramaten, teknologia hau gudanak hobeto izateko eta lanpostu hobeagoak sortzeko erabilgarri izan dadin aurrera pausoak emateko, baliagarri izan daiteke. Edo zure eguneroko lanean ere, lagungarri gisa, haizu, lehen ordu beten iten zenun hori, 10 minutu edo 15 minututan iteko. Hori ere, badirudi gaizki ikusia da hola, ez? Baina, denbora arrezteko aukera balen badukat adimen artifizialari esker ere, ere zorte bada, ez? Hora didez, nahi, zoren zalantza sortzen dira, edo zenbateraino teknologia usartu zaigun per se, de facto, galdetu gabe, ze hora didez, oso, orain dela azte betena guazoekin komentatzen nuen zeo zer zen WhatsAppean, nola gertu zaien bapatean AI burbuiatxo bat, eta esaten dut, nik hau kendu behar dut. Kendu nahi dut, espiatzen haute, eta hor gurasoia paranoian. Baina, egin handi batean egia da, baina nola ulertzen duten beraien, begiratzen ari didat, eta bai, eta arrazoia duzu, zuk ez duzu nahi hori, baina zin duzu kendu, orduan, zenbateraino erabili behar dut, edo eduki behar dut, implantea nire eguneroko teknologian nahi ez badut. Eta erabaki dezaket horrez egotea, lehenengo galdera izateke nahi dut, behar dut, eta gero, bale, eta jartzen dudanean hor, neurtu zein impactu positiboetan egateko dituen. Hor meloi handi bat zabaltzen da, oentxe leire komentatu gunakin. Zagiteneko zerbait esan edizun, edo... Gai honek askotarako ematen du, bai. Ez, nik horregatik nola fama txarra daukala uste eten momentu askotan. Beguzatuko litzatekeela podcast honetan, gauza positiboak komentatzea adimen artifizialaren inguruan. Gure eguneroko bizitzan, ze onurak ditun adimen artifizialak erabiltzeak. Nik adibidez esangoeten bat, ez dakit, nahi grazientzia, baina aurrekoan analitika bat inun, urteko analitika, eta aztertzeko, edo, hainbeste portzentak eta asunto, PDF-a sartu nun chat GPT-en, eta beak nire mediku ofiziala izango liz bezala, diagnostiko bat eman zian. Eta esan nun, lasaitu nintzen, zesan nun, bale, ondo daukat, ondo nago. Gero, ikusi dut, Reels bat, norbaitek kantzerra ere deskubrituzula zeukala, chat GPT-ak ala santziolako, edo bintzat diagnostikatu ziolako. Garo, esnet, hori netzako onuragarria da, ez? Adibidez, adimen artifizialak hortan ere laguntzea. Edo ez, Arantxa, beratzea zu pixkatola negatiba. Kontuz horrekin. Ni pixkat kritikoa naiz, ez? Nik uste dut gizarteak ikasi behar duela tresna hau nola erabili. Ze gauzatan lagundu dezaken eta ze gauzatan hobeto ez fidatu. Zeren, ez da sortu mediku bat izateko. Ez, nik ez esaten medikuaren paperak entzeko, bezik eta netzako izan zen lagungarria, bintzat lasaitzeko adibidez, PDF hori irakurri eta esaten nula, medikuak... Baina kontrako zerbait esan balizu, posible dela? Bardun medikura dituko nuke. Bueno, hori, nik uste formakuntza behar dela, jakiteko ze kasutan erabili daiteken eta ez dago arriskurik erabilera horretan, eta ze beste kasutan arriskua dagoen. Zeren ez da horretarako sortu, zuk horretarako erabili dezakezu, adimen artifizialak erantzun bat emango dizu, baina erantzun hori ez du zertan zuzena izan behar. Claro, eske hortan nijoaz, orduan, herritarrok erabilera txarra egiten gabiltza, orain arteko adimen artifizial ontaz. Txarra baino arriskutsua. Jendea, batez ere osasun kontuekin jende asko juten da Googlera, Google Doctor asko esan izan da, ez? Zehoz esate izut ez dakizu, eta basoaz, eta karo, nik beti esate do jendeari,
Eta nik uste hori eskoletan eta lantzen dela. Ez da Googleek ze itzultzen izun, zer dagoen interneten, baizik zeinek esan duen hori. Googleek itzultzagatik ez da fidagarria, berez. Da, jakin behar dezu, informazio hori nun dagoen publikatuta. GPT-ekin ere gertatzen da, berdina. Begiratu behar da, ja zergatik esan dizun hori, eta ez badizu ematen web horri bat, edo referentzia fidagarri bat, ba, kontuz. Baina, bueno, gauza onak. Venga. Justo hori esan dezu. Gauza onak nahi Bat kontatuko dut, eta gure zentroan, eta hango diak, baina bat nik asko ez dut erabiltzen, ez dut behar lanean gehiagi, bueno, proiektuak idazteko oso ondo dator, testua sortzeko, baina, bueno, hori da jende gehienak erabiltzen duna, ezta? Baina gure zentroan geha egun pertsona eta euskera saritzen geha, normalean gure hizkuntza euskera da, baina denak ez da euskalduna, badaude erdaldunak, gaztelera dakitenak, eta azken aldi honetan atzerritarak ere etortzen dira. Egiptokoa, Rusa, Kazakistan, eta orduan daukagu arazo bat, ze euskaraz nahi badezu jarraitu lanean, zehazten, mezuak ingelesez idazte, edo gazteleraz. Ingelesarekin ez daukagu burruka gizartu honetan, baina gaztelera eta euskera dago intenzioan, gure tresnatan, gure kanaletan komunikatzekotan, orain posible da, aspalditik posible da, baina ja botoi bati eman da, zuk idazten duzu mezua nahi duzun hizkuntzan, eta irakurtzen duenak irakurtzen du nahi duen hizkuntzan. Karo, beti badago zarata bat, hau da medikuarena bezala, ez? Igual, azalduko zea behin bilera baten eta bestekela baten zan, ez dakit, baina, bueno, mezuaren zati importantena badoa, eta horrek komunikazioa erresten du, eta albideratzen dugu euskeraz jarraitzen egitea gure barneko komunikazioaren zati handi bat. Eta hori, tresna hauek gabe, ez da posible. Oroar, testuen eraldaketarekin zerikusia daukaten atazak egiteko eta zereginak egiteko oso baliagarria izan daiteke, bai? Zuk zerbait idatzi behar dezu, eraldatu nahi dezu, horretarako oso erabilgarria da. Testuak, irudiak, horrelako gauza. Horretarako sortu dira gehien bat, ez? Sarrerak pixka bat eraldatzeko eta itzultzeko, laburtzeko, beste edukiari sare sozial informa emateko, edo ez? Edukia eraldatzeko sortu da. Gero ja, pentsatzeko galderak egiten dizkiozunean eta hor kontu pixka bat gehiagorekin erabili beharko litzateke. Kritizidade maila txikiko gauzak egiteko, ez? Laburpenean da, karo, kritizidade maila altua bali madu osasun asuntoak, ez? Hor beti behar da profesional edo gizakiaren bigarren eta hirugarren filtro bat. Kritizidade baxukoetan, hanka sartzen badu, ez da askorik gertatzen, ez? Oain idatziaren inguruan eta zabiltzatela testuena eta, badukan lagun bat, bideojoko bat egiten nahi den euskeraz, ez da garatzailea, eta bideojokoa nik erabilidet. Karo, egin du bostegunetan. Bueno, bideojokoa hobetu nahiko balu, nik uste hor ja garatzaile bat beharko lukela, baina berak behartzuen proiekturako, oso ondo datorkio, eta martxan dauka, eta listo. Koete bat programatzeko bazpada ez. Hor ja ez, kritizide altua. Gauza positibo gehiago behar ditut, Ze, bengo, zenekok bakarrikola esan du... Igual, ez da, karo, zentratzen eiga adimen artifiziala berdin GPT. Ez da. Adibidez autoan zoazenean, ez dakit, nire autoak baziukan hau, nik eskatu gabe, eta da, marra batetik gertu zaudenean, bi egiten du. Karreteratik zoaz pixkat urbitzen zea karreteraren mugatara, eta bisatzen du. Eta hori adimen artifizialeko ikusmeneko teknologiakin dago, eta segurtasuna handitzen du. Eta ja oitu geha, nik uste jende asko dauka, eta normali dutzen zaio argitxo bat piztea. Bai, nik bikonteken azkenean enpresa askorentzat egiten dugu lan, eta enpresa asko adimen artifizialat beraien prozesutan txertatzen ari dira, beraien prozesuak arintzeko eta produktiboak eragingorragoak izateko, ez? Adibide batzuk emango ditut, adibidez, barne prozesuetan normalean dokumentazioa dago, ez? Hau nola egin nire erakundean. Hori normalean dokumentuetan dago, normalean gainera testu edo hizkuntza legal pixkat irakurta terraza ez den hizkuntza mota batean dago, dokumentu horiekin guztiekin zuk egin dezakegozuna da laguntzaile bat sortu eta zuk laguntzaile horrekin hitz egin dezakezu. Zuk galderak egin ditzakezu, laguntzaile horrek dokumentu horietako informazioa aurkitu dezake eta zuk behar dezun erantzuna eman. Eta horrek prozesu pila bat aurrezten ditu enpresa baten barnean, ez? Dokumentu hori irakurri ordez edo norbaiti lagundu behar ordez, badokazu laguntzaile adimendu bat, horrelako zalantzak argitzen laguntzen dizuna. Beste adibide bat, informazio erauzketa.
baita ere, enpresetako dokumentazioarekin lotutako prozesu pila bat hobetzen ari dira, errazten ari dira, ez? Zuk badauzkazu, adibidez, administrazio publikoan hori asko gertatzen da, ez? Badauzkazu tramiteak egiteko dokumentu pila bat bidali behar dituzu. Eta dokumentu horiek gero pertsona batek begiratu behar ditu eta dokumentu horietatik informazioa erauzi behar du, ez? Obra baten importea atera behar du faktura batetik, ez? Hori dena ere adimen artifiziala egiteko gai da, eta prozesu horiek guztiak ere azkarrago egin daitezke, tramiteak gero eta azkarrago sor daitezke, prozesatu daitezke, diru laguntzak azkarrago lortu, horrelako prozesuak ere enpresak ari dira txertatzen, eta administrazioa ere ari da txertatzen, ez? Beste erabilera kasu batzuk, adibidez, oporrak, zuk ere, zure enpresa barruan, oporrak kudeatzeko sistema. Normalean, horiek dira, RP bezalako sistema batzuk, zu sartu behartzea eta oporrak egin. Baina, zuk ere horren gainean, agenteak erabiliz, adimen artifizialeko agenteak erabiliz, sortezakezu agente bat, edo agente multzo bat sortitzakezu, zuzenean zuk lenguaia naturala erabiliz, esan dezu, datorren hilabeteko oporrak aldatu nahi ditut, eta abendura pasa. Hori zuk zure hizkuntza erabiltzen dezakegu eta atzean badaude adimen artifizialean oinarritutako jente pila bat, hori automatikoki egiten dutenak zuk beste zer egin gabe. Orduan, prozesu pila bat, gaur egun eskuz eta egite ditugun prozesu pila bat enpresetan horiek automatizatu daitezke eta hobetu daitezke eta horretan dabil enpresa. Enpresa honditan. Txikitan baita? Ni Mondragon Unibertsitatean hori ekintzaileei pixkat proiektua montatzen laguntzen ari naizela eta proba kontzeptu txikiak egiteko, software bat garatu nahi dut, hau egingo duena. Garatu dezakete 3 egunetan proba kontzeptu moduan eta bezeroekin testeatu. Eta hori egin daite, pertsona batek berak, esaten nion lehen antxakin hitz egiten nunez, pertsona bakar batek, enpresa bat, ez dakitera bat positiboa da, karo, guk talde ekintzailetzaren aldeko apostua egiten dugu, eta hortan inziditu nahi dugu eta, baina gaur egun posible da, eta badaude, kasuak, pertsona bakar batez osatutako enpresak egotea ere bai ez, eta proba kontzeptu txikia egiteko, edo lehenengo bezero batzuk lortzeko eta gaur egun posible da, ezer jakin gabe, garatzaile izan gabe, ezer egin gabe, software bat garatzea eta zerbitzu bat eskaintzea. Horren gainetik ja, gizaki kapa bat gehitu behar da, software hori hobeto garatzeko, segurtasun maila igotzeko, baina, ez dakit, Lovable, beste herramienta bat, Lovable batekin, kapazaz era produkzioan jartzeko, plataforma digital bat, erabiltzaile erregistroarekin, eta, erresi egin daiteke enpresa handia izan gabe ere. Lan errepikakorra asko bai dokumentuekin edo programazioan, errepikakorra dianak, arindu daitezke, eta orain da gizarteak eta enpresa zer egiten duten aurrezten desun denborakin, hori da beste debate bat, baina berez, sormenerako edo gehiago zentratzeko ideatan eta zein beste denbora pasa idazten, dokumentutan idatzi eta idatzi, edo irakurri eta irakurri. Denbora hori erabili dezakezu hobeto iteko zure lana. Eta modu gamifikatu batean ere bai, nik adidez, gizarte bezala ere bai, iritzi kritikoa ukitzeko, garatzeko, nik askotan, konversazio bat irekitzen dut, kasontan ChatGPTrekin, guazen debatitzera, ez? Jartzen diot gai bat, eta esango diot, eta zuk hartuko zu rol hau, guazen debatitzera. Banoan ere iritzi kritikoa eraikitzera gai honen inguruan, ez? Igual oso frekia naiz, baina kotxean jartzen naiz, eta hemendikan area, ordu erdi daukat, botatzen diot gaia, eta azten gera hitz egiten. Eta kotxean hitz egiten zoazten. Bera eta ni. Eta bestela podcastak entzuten ditut, baina bai, oso frekia izan daiteke, baina baten bati gustatzen bazaio eta guai egon daiteke. Igual kuadrian atera ezin ditzazkezun gai batzuk edo, nik egiten dut, adibidez. Positibo egitzen. Claro, onura horiek badaude noski, baina bero, ni fijatzen ez esate artistetan adibidez, ez? Edo, askotan, orain nik ezer jakin gabe, musika zer ezer jakin gabe, udako abesti bat atera dezaket, eta bi hitzekin ja euskerazko hit bat sortu, ze ja ez ChatGPTek, beste ia batek sortuko ditelako nire udako euskerazko abestia, eta venga, ja bolokitea. Horrera, arrisku bat ere badago,
hainbat sektoreetan. Karo, hemen, lan aurrezten digu, eta oso nota guazen denbora hori aurreztea eta beste gauza batzutara inbertitzea, baina, karo, sektore batzuk normala den bezala, badukate arrisku edo urduritasun hori, ez da? Ostras, orain de repente, tipo honek abesti bat atako, edo kamiseta bat ingo du ezakizte diseinukoa, eta zeia diseinatzailea da. Hor koska dago noiz arte sostengatzen alduzun zure momentuzko hit hori edo zure produktu hori, hori sortzaileek duten prozesua eta behar duten finantzaketa eta hori guztia soilik adimen artifizialak ez dizu emango. Orduan, zure proiektu exitoso horrek agian ez du denboran asko iraungo, eta momenturen batean beharko duzu gizakiaren eta talde baten beharra. Edo zuzenezkotan ezin dezu hori egin, ez? Zuzenekoetan zailagoa da. Pantaila hori batekin igual, avatarrak eta... Nik erakurtzen nun, batzuk diotela, adimen artifizialak ezagutzaren demokratizazioa suposatu duela. Zait horrekin ados zaudeten, edo ez? Zakit oso ondo zer esan nahi du. Gizartean, Osa, nolabait, informazio denon eskura aukita, eta... Hori berez internetaren proiektua zen egin handi batean, hori zabaltzeak gero enpresek hori privatizatu eta azkenean interneta ere ez dela publikoa, adimen artifiziala ez den bezala eta horrek ez du demokratizatzen, ze guztiok ez daukagu interneterako sarbide unibertsal doakoa, eta horrek ja lehenengo muga bat jartzen dizu. Eta gero ere bai, horretarako kompetentziak komentatzen duzuena ez dugula aski ongi erabiltzen, eta kompetentzia digitala, nire gurasoek ez dakite hori nola probestu, eta nire bai nire ikasketekin, unibertsitatera joan da eta dena, agian zenbateraino txat batean idaztea eta galderak egitea aratago, ze beste informazio lehenagotik nituen aukeretatik zer gehi ematen dit honek besterik gabe erraztasuna informazioa papatean ematea eta nik bilatu behar izatea, baina informazioa hor bat zegoen, ze azkenean hortik edan du adimen artifiziala, orain besterik gabe bomitatzen dizu papatean. Arantzatzuk zer esan nahi zen nun? Bai, hori, errezten duena da informazioaren bilaketa, baina informazioa interneten zegoen, eta adimen artifizialak internetek ikasi du. Baina ematen dula kapa hori, zuk esan duzu vomitatu edo, ez dakit hori igual, baina bai egia da kapa bat ematen dula, informazioa hor dago interneten edo irakurri du nun baiten, eta berak ematen dizuna da horren elaborazio bat. Baina fase hortako baina demokratizazio hitza ez dakit zer ikusi daukan honekin, hori ez dakit... Igual da ez dudalako ondo ulertzen. Gaur egun informazioa erabiltzen du, eta egia da edaten dula gizakia sortu duen informazio hortatik, baina badago momentu bat, ez dakit orain gertatzen nahian zuek erresago esango dezu akaso, baina bai da, inteligentzia artifizialak ere bai ezagutza berria sortzera doan momentua, akaso. Esan gizakia iritsi eztan ezagutza bat sortzera, akaso, aurrekoan esaten zuen, Pep, Bartzelonako Unibertsitateko irakasle batek esaten zuen, nik agenteak ditut, gizakiak orain arte egin ez dituen investigazioak egiten, ezagutza berria sortzeko. Bai, biozientzietan ari dira hori gehien bat lantzen, ez? Baina, ez dakit. Ez que zer ditzen diozu sormena, ez dakite hor, azkenean gaiu zientziatarako inpaktu handia dator orain, GPT eta hauek eduki dute inpaktua gizarte normalean zabalean, eta oin dator espezializazio bat. Eta horietako bada zientziatarako motore bezala. Karo, irakurri ditu artikulu guztiak, eta egiten duna da, labadora baten sartu, eta gauzak proposatu hori egia da. Proposatu dezake zerbait, igual inori ez zaiuna okurritu, xakeko programa batek, igual egiten du jokaldi bat, ez dura, pertsona bat izaiuna okurritu. Hori sormena da, ez dakit hori da beste, baina bai hor ere tresna bada. Ezke batzutan erabiltzen dira hitz batzuk, esan dugu hori pixka badagola irakurketa negatibo bat, baina badago ere beste jende mota bat gustatzen zaiona eta zientzilari batzuk ere bai, pixkat esageratzea eta deitzea hitz batzukin igual gehiagizkoak direnak. Orduan, bai da tresna bat, zure ikerketan aurrera egiteko, egite ditulako artikulak irakurri, eta igual kombinazio batzuk proposatu irakurri dunetik, baina horri sormena deitzaia beste kontu bat izan daiteke. Badago ere marketing handi bat, esaztu, enpresa pribatu erraldoia daudela honen atzetik, eta hype esate duten ingelesez, saiatzen dira ere
beste izen batzuk emateko dena baina gehiago dela. Hala ere tresna da, nik hori ez dut ukatzen, zientziatan ere bai. Eta tresna horrek ez funtzionatzen balen badu, zein da arduraduna? Hau da, nik inteligentzia artifizial bat erabiltzen balen bada, eta ematen diten informazioa edo, lortzen duten informazioa edo, ez balen bada zuzena, zein botatzen diot nik errua, kasortan? Hemen ez arduraduna? Gizakiak izango dira arduradunak, bai edo bai. Baina akatsaren arabera nik uste, izan daiteke edo garatzaileak bere lana ondo egin ez badu eta garatu duenak arriskuak sortzen baditu, garatzailearea izango da arduraduna. Gero, garatzaile batek ondo egin badu garapena, baina enpresa batek garapen horri edo eredu horri erabilera oker bat eman badio eta zuk hori erabiltzen baduzu, orduan enpresa izango da, enpresako arduradunak izango dira arduradunak, ez? Eta zuk erabiltzaile bezala esaten badizute, kontuz ematen dizkizudan emaitzekin, ez kritikoa izan, ez sinestu esaten dizudan guztia eta zuk ez badezu hori egiten, orduan zurea da ardura. Orduan, ardura betidik izakiarena izango da, baina arriskua nun sortzen den arabera, garatzailea, edo enpresak, edo erabiltzailea. Erabilera baldintza horietan luzoietan egongo da ondo jarrita, zigortako dauzkate abokatuak, eta oso saia izango da errua berei botatzea. Esango dutelako hori, ardura zurea da, nik abisatu dizut. Claro, gauza da, zuek enpresa mundu niten ez zuela lana, baina nire ez pentsatzen baita herritar xumean, ni bezala, nun ikasten prueba-error bat iten. Prueba-error, eta, claro, ze ikasi beharko genuke, edo nola planteatzen da oain, ze ikusita geratzeko geratu den zerbait dela, ikastetxeetan, eta ze praktika edo zein barko genituzke gauza, bentsat ondan martxan jartzeko? Osa, ez dakit badakizuen zerbait iten nahi? Erabilera kritikoa. Nik uste erabilera kritikoa sustatzea. Osa, ez sinestu esaten dizuen. Ez, batez esatet ikastaroren bat, osa, entiendo guru pila bat ateako diala, beraien ikastaroak eta saltzen, adimen artifizialeko, ikasi guztia adimen artifizialaz, 3 kurtsotan. Claro, olako ikastaroak eta arriskutsuak izan ditezke baita, ze, claro, hemen gauza oso azkar aldatzen da. Ez dakit, ze gomendio daukazuen horren inguruan. Osa, Nik esango nuke, formatzeko, baina igual akaso ez formakuntza teknikoa zenbendikan 6 batera ez dizu ezertarako balioko, baina bai akaso, arantzak esaten zuen, kritizidade maila horiek ondo bereizten, ez? Zer eskatu dezaiokedan adimen artifizialari, zertan oinarritu naiteken nire bizitzan hartu behar dituan erabaki horietan adimen artifizialan apoiatzean ala ez. Eta hori bai da erabaki humano bat. Hori bai da norberak garatu dezaken kriterio propio bat, ez? Eta igual enekoren kriterioa eta nerea ez dira berdina izango. Baina behintzat norbera kapaza balin bagera, gazteak esango dut, baina helduak ere bai, gure kriterio propioak garatzeko, gure umbral propioak esateko, hau ja kritizidadeakin nabil, ez? Baina gai hau importantea da. Gai hau importantea balin bada, banoa profesional humano batean apoiatzera, ez? Eta hori... Xabi, baina zuk oso sartuta zaude gai hontan, nik pentsatzen ez baita, nire herriko edozein pertsonen, horrek emateit beldurra de, claro, igual ez geha inkritikoak edo ez deu planteatu, hain hasiko naiz, oza, ja, naiz iristen nire ChatGPT-akin, psikologo lanak iten, oza, aurre ez naiz dirutza bat, claro, igual herritar batek hola pentsa dezake, bai? Gehiago da edukia baino nola iristen geran herritar guztietara. Osa, orain foru aldundiak. Formakuntza bat antolatzen badu, honea etorri, hemen gauden lagun kuadria bat etorri gaitezke. Esan nahi, ez gera iristen herritar guztietara. Zer baino da nola iristen geran. Ze kanal erabiltzen ditugun herritar guztiek ezagutza minimo bat eukitzeko. Labanak moztuen duela esateko. Eta hori, historian ez da inoiz gertatu. Ez dakagu kapaziatek, ez instituzioetatik, ez tabernetatik, herritar guztien gana iristeko, modu hortan. Orduan, daukagun kautibo garen egoera, espazio bakarra, dira eskolak. Eta eskoletatik hasi. Karo, eskoletatik kanpo bizigaran herritar guzti horiek, belaunaldi asko garela, nola iritsi horien gana ere, ez?
baina Eta gaina ez daukat erantzunik. ezagitzen duelako nik uste baita, eskolak, ikastolak etanak, materian sartzea, eta horrek irakasleak ere hortan formatzea ezitzea, meloia handia da. Ni ados nago, badago, egin behar da lanketa bat gazteekin, eta helduekin eta besteokin, eskolan ez gaudenokin, ustezakin ikuste, bizkate zentzu, zen hona dala, zuk ez dezu kontrastatu gabe kasu egiten ez da pertsona bat ez. Pertsona batek ematizu gomendio bat, zean asko fidatzen beste batik galdetzi duzu, ez? Kontraste horiek egin behar dira, bai, esan duguna, kritikoa izatea, ezinista esaten duna, eta gero kontrastatzea, profesional bat, lagun batekin. Baina hori, nik uste jende asko egiten dula, ez dakit, egongo da jende ez, fidatzen dana makinak esaten duna, baina beste askok kontrastatuko dute, ez? Oso seguro esan ez nik ez dakit, Oso jakin behar duna jendea da, ezin zehala fidatu, hori da kontua. Makina bat da. Mezua hori da, ez? Makina bat da, ez zaitu ezagutzen, ez da pertsona bat, ez daki zerta zaidan, zentzu baten ez daki zerta zaidan. Tresna bezala erabili, baina ez fidatu. Ez fidatu. Eta nire gomendioa litzateke bai, behar ez baduzu, ez erabili, besteri gabe esateko... Modan daulako, ja erabiltzen. Hori, eta behar duzulako optimizatu maksimora egingo duzuna tasa hori, ze agian ez duzu behar, eta agian teknologia sinplago batekin lortzen alduzu. Bale, oso, no? Eta, karo, gauza ekosistema hontan, euskeraren presentzia adimen artifizialean, beste meloi handi bat ezabaltzan joa, zegero hor ahotsarekin eta hitzen dugu, baina hor euskeraren presentzia guzti hontan nola dago gaur egun? Hau, erlatiboa da, ez? Beste hizkuntza asko, baina asko sobeto gaude, baina beste hizkuntza batzu, baina okerro, takin nola esan. Hor, arrisku badago, eta igual hortik hasi behar da, eta da, mugikorrak eta erabiltzen ditugun tresna digitalak hobeto aritzen badira gazteleraz, euskeraz baino, edo frantsesez euskeraz baino, arazo bat dauka euskerak. Orduan, hor dago erronka bat, eta da lortzea, ez bakarrik adimen artifiziala eta GPT talakoak, mugikorra euskeraz egon barko litzateke, hain ondo euskeraz eta gazteleraz, ez? Azpitituluak, adibidez, nentzako klara. Hizkuntzaren teknologiakin pizkatori gertatzen da. Guk zentroa meintzat horrela plantatzen dugu, lortu behar dugu horri buelta ematea eta euskeraz hain ondo aritzea, gazteleraz bezala. Ze badago jendea, ez bakarrik euskerarekin, berdin diot, hizkuntza txiki asko, Finlandiatik hasita Dinamarkara, kezkatuta daude, ze gazteek ikusten dute emaitza hobeak direla inglesez galdetzen dutenean, eta orduan, nola inglesa dakiten oso gizarte elebiduna da inglesakin, joera daukate inglesa erabiltzera. Euskal Horregatik, adibidez, nik lehen osazuen biografiak eta irakurri ditutenean, euskeraz egin dut bilaketa, segurazki igual beste hizkuntza batean ningo banu, segurazki beste informazio ekstra igarri bat emango liake. Horregatik esatet, ez dakit, oentxe hondikan hori elikatzeko daukagun, eta euskeraren sustapen hori ere adimen artifizialarekin asko sustatzen jarritu behar dugun, edo ze puntutan da hon? Bai, nien ekorekin bat nago, ez? Beste hizkuntza txiki batzuekin konparatzen bagara, agian hobeto gaude, baina hizkuntza hegemonikoekin konparatzen bagara, ez gaude hain ondo. Orduan, nik uste, euskerarako lan egiten jarraitu behar dugula. Eta helburua izango litzateke, beste hizkuntzen parera iristea. Nere kasuan, nere mezua positiboa litzake. Oso ondo. Nik uste dut, internetarekin, zegoen informazioa zegoen hizkuntzan. Baina orain adimen artifizialak edan dezake iturri berdinetik, inglesan egon daiteken iturritik, eta zuri euskeraz itzuli. Itzulpen egiten dizu erantzun aurretikan, eta nik adidez euskeraz kontsumitzen dut. Eta nik adidez zerbait formalki ondo idatzi nahi badet, esaten diot, mesedez, hartu erreferentzia hau, euskera idazteko modu hau, eta gutxi gora bera, gero nik filtro bat pasatzen diot, baina bai planteatzen dizkit testuak ondo, informazio ondo ematen dit. Nik uste dut, euskera, kasu honetan, duela 10 urteko diferentziarekiko, benetan, euskeraz kontsumitu nahi badezu, gaur egun, igual, niri behintzat, errazten didala. Informazio bera eman dizadake, euskeraz. Ez dakit, akaso ez, igual hemendikan hilabete batera esango ezut, ez. Baina orain, ni behintzat, esaten, ondo funtzionatzen du euskeraz, eta ondo ematen. Hori da ere, esan duzunagatik lehen, erabilera asko dauzka, eta zer da adimen artifiziala, zuk erabiltzen dezun hortarako,
Orduan lan askotan egiten du beste hizkuntzetan, baina okorrago guk neurtzen dugu, eta ez baino, gauza asko komentatu ditunak lehen Arantxa, informazio erausketa, lan askotan ez du hain ondo egiten. Euskeraz eta beste hizkuntza batzutan. Bai, nik uste dut, azken urteotan, adimen artifizial sortzailearen iraultzarekin, euskara irabazten atera da, beste hizkuntzetako informazioarekin eta egin diren garapenekin, euskara ere hor nolabait txertatu delako, bai? Baina oraindikan hori, ebaluaketak egiten baditugu beste hizkuntzekin konparatuta atzean gaude, eta gero nik ere aipatuko nuke, agian hori izan dela, ez da nahi eta egin, hori gertatu den zerbait izan da. Eta sorte hona izan dugu gertatu delako, eta erabilituzten datuetan euskera zegoelako, baina euskera egon ez balitz, sistema hauek ez dukete... Ez dala premeditatua izan. Hori da. Atera dala horrela... Eta erraldoi teknologikoen planetan, seguraski ez dagoela euskera ere gazteleraren mailan zertatzea. Eta egiten ari garen ebaluaketa batzuetan ez, ikusten ari gara, euskararen maila aldatzen doala, ateratzen dituzten ereduekin. Bai, adibidez, gauza, ari geha aztertzen, eta oin esango duan ez daukagu guztiz artikulo zientifiko baten esateko bezala, baina eskatu ditugu C bat idazlanak egitea, eta gero bidali dugu ebaluatzailei. Ebaluatzaileek ez dakitena zeinekin duen hori, euskaltegitako ebaluatzaile batzui, eta GPT-ren kasuan 5 idazlanetatik 2 suspenditu ditu. Ez guk esan da, ebaluatzaileak esan da. Eta aldiz, gero uste itzen behar dugula pixkat hemengo teknologiari buruz, eta guk egin dugun hizkuntza eredu alatxa izenekoak, 5-etik 5 gainditu ditu. Eta gaina horietako bat, konparatuta abek daukan datu base erraldoi batekin guk konpartitu duguna, C bat idazlanak egin ditun, euneko lehenbiziko 100 oberenen arteko puntuazioa lortu duna. Orain lagin txikia da 5 dia bakarrik eta egia aztertzen, eta beste gauza bat ikusi duguna, baina ez daukagu ziurtasuna da, bersioak batzutan obera egiten dutela, eta GPT-4 azkena ona zan, baina GPT-5 euskararen kalidadea jetxin dela. Eta honetezke faktore asko, multinazionalak ari dira ereduak elikatzen, behin da berriro, eta orain, adibidez daude kezkatuago, lehen zeuden kezkatuta inglesarekin, gero alden hizkuntza gehietan ondo egitea. Eta orain daude kezkatuta beste goza batekin berein artean konpetitzen da agenten mundua eta razonamenduaren mundua, orduan igual egin dutena da jiratu, eta eredu hauek nahiz eta oso onak izan, beti dauzkazu palanka batzuk optimizatu behar ditunak diruari lotuta, irabazi lotuta, ez? Eta hor, kezkagarra iruditu zaigu, zantzua dauzkagula euskararen kalidadea jetxi dela. Eta ez dakizu, multinazionala dira, eta ez dago modurik atea jotzeko eta esan, haizu, euskeraz ez da bilondo, urrengo bertsioan mesedez, euki hori kontutan, hori ez dago inengo ziurtzen. Hori ez da inoren eskutan, beraien eskutan. Claro. Nik esango nuke, orain tresnak erabilgarriak dira euskerarako ere bai, erabili, baina, agian beste estrategia bat ere, paraleloan landu beharko genukela badazpada. Eta gero ez mugatu ez da ere soilik interneten dagoen informazio hori euskaraz itzultzea, baizik eta produzitzea hemendik ere, bai testua, bai bideoa, bai audio, bai gure... Behinik bain, produkzio hori egoteko eta kontsumitzeko zuzenean interneten, baina ere hemen sortzen diren adimen artifizialak eta horretatik elikatzeko. Beste multinazional horiek edo ez dute sarbidea hemen euki dezakegun. Karro, nik horreiz, sentzaziokat, nik eluiarren ia asko erabili izan ditut, bideoak eta azpititulak eta egiteko, eta probatzeko, eta beti akatzako ditezket, ikusten da hobetzen dihoaztela, baina, karo, metari adibidez, eluiarrekin ezagitzea harreman izan dezaken metak euskera... Oso zaila da, azkenean erraldoi teknologiko beraien teknologia daukate, ez dute inoiz txertatuko kanpotar baten teknologia. Baina orduan, karo, hor nezako da, eluiar bat egiten duen lan zoragarri hori, ez dut inoiz ikusiko nire eguneroko horretan lagungarri gisa metan dire Instagramen nik derrepende euskeraz. Ez hori oso zaila da. Egin dezakeguna da datuen kontua, euskerazko datuak eskuragarri jarri baita ere erraldoi teknologikoen eskuetan jarri, beraiek ere, datu horiek erabial izateko eta beraientzat erresago izateko, euskerarako teknologiari garatzen. Honi buruz, ez dakit igual rollo badau, baina hausnarketak egin ditugu, eta gurekide bat egon da erraldoi hauetan egon da ikertzen, eta bere enpresa kofundatu du, eta egon da bai Googleen, bai Metan egon da, eta esaten zuen, ezke modu bakarra erraldoi hauek hizkuntza baten ondo egiteko da, datuak topatzea bereek ez dute, dagona erabiltzen dute datuak. Orduan egin behar duguna da datu horiek
pizka kontraesankorra dirudi, ez da gu beraien alde, baina, karo, gero itzengo dugu saiatzen nahi eta Bikontek bai, eta Eluiarren bai, gure tresnak egiten, baina azken finean jendearen gehiengoak mugikorretik jungo da, zuzenean mugikorrak eskaintzen dionera. Eta hor mugikorrak eskaintzen dionean, ez badago euskera kalidatezkoa, galtzen ateatzen dena euskera da. Ez multinazionala, porque beti irabazte dute, ez? Sentsazio hori daukat, ez? Osa, herritarrek erabiltzen dituzten tresna horietan, aplikazio horietan, claro, igual, katalana topatu izan duet, baina ez ez euskera, edo behintzat euskera egon da, gero ez dut kalidadezko emaitza bat ikusten, ez? Tarrun zaret, erderara jotzen dut. Beste gobernu batzuek erabaki hori hartu dute. Islandiarrek adibidez, dirua jarri dute, islandieserako datuak sortuz, OpenAI-ak, ChatGPT, islandieserako ere garatzeko. Baina irauzun hilabete gutxi batzuk uste dut. Bai. Egin zuten anuntzio bat OpenAI-koak, oso ondo gelitu zian, eta nidaki dela proiektu hori hor gelitu zan da. Ez da oso eredu ona, Nahiago diru hori inbertitu izan balute. Bueno, agian bertan ez dute struktura ez dakit Islandia zenbat ikerketa gaitasuna dute, baina hobe diru hori bideratzea hemen goikerketa eta taldetara eta produkziora OpenAI esatea baino aizu egin ezazu euskaraz. Ezkenean geratzen zara enpresa horren menpe. Hemen, esan nahi nun, optimistak izateko arrazoia badaude. Bale, ondo. Bai, venga. A ber, ez dakigu ze gertatukan etorkizunean, baina itzulpen automatikoarekin gertatu da. Itzultzaile neuronala, orain bertan, eta bat baina gehiago daude, ez da teknologia hori ez da inzaila, hobeagoa da, hemen bertako egindakoa Googleek eskintzen duna baino. Ez GPT-ek eskintzen. Hori aldatzen nahi da, eta jendea konturatu da horretaz. Bai, hori da. Hori da. Eta ziurazki, urrengo ezke orain itzultzaile berena dira berriro multinazionalak, ze GPT-4 oin da oso itzultzaile ona. Ez dakilako bakarrik itzultzen, daki gainera ulertzen du hobeto testua, baina guk egin dugun itzultzailea ere, teknologia hortan oinarrituta ja hobea da ere. Orduan, itzulpenean badago aukera hemengo teknologia izatea hobeago. Eta ez dakiguna da, ze gertatuko da mundu honetan, hau da, Google sortu zenean, Europan saiatu zian hemengo bilatzaile, Europako bilatzaile egiten, ez? Eta gure saiatu ginen, eta hizkuntza askotakoak keskatuta gendenea gure hizkuntzan ondo bilatuko zuen. Ze gertatu zen, Google jantzula dena, eta ez dago, ez zer gelitu. Baina itzultzaile neuronala, itzultzaile automatikoan bai gertatu da, bertakoa izatea hobeagoa. Orduan etorkizunean zer, irekita dago, ez dago dan idatzetan. Baina adimen artifizialaren gainean eginda dago, esan nahet, guk erabiltzen dugun aplikazioa, kasu honetan, hemengo itzultzailea da, badakigulako hobeto dagoela, baina adimen artifiziala erabiltzen ari gara euskeraz. Esan nahet, hortan ari gerala. Hori da, dago modelo LLM baten oinarritu estatu batuarra, edo txinoa berdintzait, baina kapa bat daka gainetikan, hemengo enpresa, hemengo ezagutza eta hemengo hizkuntzan oinarrituta lortu duguna modelo, ez, itzultzaile modelo puntero bat, euskeraz. Zer hobeto, ez? Eta dakigunez, gure eredua da, euskera txukunena sortzen duen eredua. Orduan hori gondikan bidea daukagu hortatu. Egiteko asko da orduan, guztiontan? Bai, ikuste irekita dago, ez da... Hemen egindako lanakin ikuste badagola tresnak egitea. Zepizatoi, zuek, bai Bikotek eta Hitzek, euskararen inguruan sortzen nahi zaten, zertan zaudete ointxe bertan lanian zuek? Justo gauza bat esan behar nun gaur. Venga, Bueno, azteko gure lan nagusia da ikertzea. Ikertzea zergatik, ikerketa talde bagea, zentro bagea, orduan ikertu, mundu mailan egin ez diren gauza, egitea, ez euskeraz bakarri, beste hizkuntzatan, baina badaukagu hori ikerketa egitez aparte, beste euskeraz aber zer egiten dugun. Eta euskera bezalako hizkuntzak erronka zientifiko badira, ze multinazionalak badoaz hizkuntza alden gehien eta alden handienak, baina teknologia horrekin badakigu euskeraren kalitateak muga badaukala. Euskeraren datu volumena dagona, ez dago gehiago. Orduan badaukazu borne bat ezin dezunak kalitate zigo, ez? Orduan egiten ari gana da, begiratu ze teknika dauden kalitate borne hori hobetzeko. Eta horri esker, hartu genuen eredu bat, daude eredu itxiak multinazionalenak, daude beste batzuk eredu irekiak. Eta hartu genuen eredu ireki bat, multinazional batek egindakoa ere, baina irekia, eta irakatsi genion euskera, eta hori dain zuzen ere latxa ditzen duguna, eta lortzen duguna euskera hoberena uste dugu sortzea.
Eta, hori egon da gure kajoian, batzuk erabili dute, hainbat instituzioetan, igual hemengo batzuk erabili duzue, baina, azkenean ja jarriko dugu publiko erabiltzeko edozeinek, Jaurlaritzaren eskutik, eta bitartean probatarako ja, nahi dunak, jartzen baduzue latxa.itz.eus, bihar sare sozialetan jarriko dugu, eta probatarako ja, proba batzuk ditugu, 100 pertsona batzukin, baina, ja, nahi dunak erabili, badauka probatzea ea ze gauza egiten dituen, eta zeintzuk ez, ze probatan dago, eta bide bada, da bide hori, non nahi dugun ja jarri jendearen esku ikusteko, hor dago, ba. Osondo, albiste pozgarri bat, osondo, txalo bat, Oso, benetan pozgarria. Eta zuek bikonteken? Guk oro har, zentro teknologiko bezala, ikerkuntza basikoaren munduan egiten diren aurrerakuntzak, enpresen mundura transferitzen ditugu. Orduan, euskararen alorrean, adibidez, azkenengo urteetan, Eusko Jaurlaritzari lagundu diogu itzultzailea garatzen, adibidez. Edo ETB-rekin lan egin dugu, idazle plataforman, beraiek erabiltzen dutena, azpitituluak euskeraz ere automatikoki sortzeko. Eta gero, enpresai lagunduko diegu, latxa bezalako ereduak erabiltzen, beraiek lehen komentatu duguna, beraien prozesuak eta hobetzeko, internoki euskeraz ere, hori da egiten dugun lana. Eta orain dela gutxi ere, sustatu dugu beste ekimen bat, Euskorpora deitzen dena, dela irabazi asmorik gabeko fundazio bat, hemen ere eragile publiko-pribatu asko atzean dituena, eta pixka bat fundazionen helburua da euskerazko datuak nolabait eskuratzea eta etiketatzea, euskerazko adimen artifiziala garatzen jarraitzeko eta hobetzen jarraitzeko. Eta horretan... Esan dudan latxa hori publiko dago, eta badaki, baina gu gaude erakusteko. Lankidetza hori ere badago, orduan. Gure zentroan hartu genuen pixka bide hori, guk ez daukagu industriara iristeko gaitasun, da gaina uste espezializazioa dela. Jakinda Bikontek eta Eluiar eta beste batzu daudela, guk hartzen dugu gure tresnak irekian, eta elkar lanean gero industriara adaptatu, eta hori da, pixkatidea. Nahi, ahots teknologiak ere asko interesatzen ezkitzea da, ja, entiendo izango dela, zuk edo zein ahots jarri ez jokezula testu bati, hoi, nola zaluk ezen niguke, interesatzen zait, baina pixka galduta naho. Interesatzen zait, karo, oenik nire ahotsa, chatbot batek izan ezake, nik alaskatuta. Behar dezu aplikazio bat hori baimentzen duena, baina badaude aplikazioak gaur egun, non zure ahotsaren igual, batzuk esatute 3 segundukin ja nahikoa dela, baina lortzen den ahotsa ez da igual hain kalitate honekoa, baina minutu pare batekin, zure ahotsaren minutu pare bat grabatzen dituzu, eta badaude ahots generiko baten, adimen artifizialean oinarritutako ereduak, daude entrenatuta ahots pila batekin, eta orduan dago ahots generiko baten eredu bat bezala, eta zure ahotsaren 3 minutuekin egiten dutena da. Azkenean, adimen artifizialeko ereduak dira, atzean matematika daukate, dira zenbakiak, eta orduan, zenbaki horiek pixka bat eraldatzen dituzte, zure ahotsera gehiago, zure ahotsaren antzandiagoa izateko, Eta horrelako teknologia, eskuragarri da, erabilgarri da. Ez zuzeneko podcast hau, oantxe bertan, ia batekin lortuko genuke. Oraindikan ahots sintetikoei falta zaiena da, batzuei, gero ere badaude aplikazio batzuk, non espontaneita ez dakit, notebook probatu ez dute, gero pasako izut, hor pasatzen diozu web orrialde bat adibidez, eta web orrialde horri buruz podcast bat sortzen dizu. Kalitate oso onarekin. Eta hori Googleek dauka beraien laborategian. Orduan, teknologia hori badago beste hizkuntzetarako, baina oraindik oro har erronkak dira, ahots espontaneoak sortzea, ahots emozionalak kalitate handiarekin sortzea, hori oraindik erronka pixka bat hor badago, baina ja laborategi top batzuk munduan ari dira ja podcastak automatikoki sortzen, eta kalitate oso onarekin. Eta ez podcasta bakarrik. Oraintxe bertan uste dut, Klarna, ez dakit ezagutzen dezuen Klarna enpresa, baina bere call center osoa aldatu du 11 Labs enpresak
garatu duen teknologiari esker edo eren erruz, 2000 pertsona kaleratu ditu call center bat osoa suplitu duena. Orduan, eragin zuzen aukitzen ari dela gure bai, ahotsaren asuntoakin eta olako emozioen asuntoak eta oso errealista bilakatu dan, negoziatu ditzazke prezioak, ez dut enpresan izena izango, baina aseguru bat emagun, ez? Eta ni deitzen dut, eta inteligentzia artifizialak erantzuten dit, eta inkluso negoziatu dezake, emozioetan sartu daiteke, garatu dago, gaur egun teknologia bat. Karo, horregatik esatet, hor, eta beste maile bada, baina buloak, estafak eta hori guztiare, modu errez baten garatu daitezke baita. Eta audio faltsuen detekzioan, gero eta enpresa gehiago eskatzen dizkigute proiektuak arlo horretan. Zeren, ahots sintetikoak hain onak dira, hain zaila da jakitea ahots bat sintetikoa den ala ez, hori automatikoki detektatzeko beharra dago. Baina, nik eskatu dezaket nik ez zetela nire ahotsa ia bateko ukitzea. Bai. Osa, aukera dukat, ez? Hori regulatuta dago, ez da regulatuta. Zerbek esateko ez ez? Bai, prinsipioz, bai, zure datu pertsonala da. Zure ahotsa, zure nahiza grabazio baten zurea da. Ezin da imitatu. Ezin du norbaitek imitatu, zure baimenik gabe. Bueno, baina, imitatuko dute, gero zu, ireki prozesu judiziala. Ulertzen, balimana ez, aktore bat balimana ez, edo ahots oso singular bat balimana dokat, ez dakit, peio reparaz balimana ez, kaso interesatuko zait. Donor, nire aitak deitzen hau, Xabi, zure aita naiz, 200 euro behar ditut ontarako, sortan joa. Irekizuk, prozesu judiziala, eskubideak bai, baina hori nola aplikatzen da egunerokoan, eta eta estatu batutan ez adibidez. Orduan, bai, teorian bai, praktikotasunean, ikusteko dago. Oraingoz nahiko zaila da, ez bada zure minutu desente dauzkatela, zure ahotsaren imitazioa egitea. Beste da, norbaitek ezagutzen zaituna imitatzea zure ahotsa, hori ere igual ematen da, baina oraingoz imitatzaile oso ona daude. Baina, gerta daitezke, olako gauza asko hasiko dira edo ez, ez dakit. Hor, lan munduan ere badago kezka asko eta arrazoiakin, baina ez dago garbi, egon dira enpresa bat baina gehiago, egiten dituztela olako mugimendu gainera prensan asaltzen dira, eta lehenbizikoak, eta askotan dira beste enpresaren lanzamiento plataformak, ez bai, Eleven Labs igual hori izango da. Ikusiko da behar zertan galitzen da, segertatua kontrakoa ere bai, eta berrietan azaldu da. Ez dakiz enpresa, bota zitu neun langile, jarri zuten adimen artifiziala, eta hendik 6 hilabetera esan zuten. Barkatu. Ez doa inondo. Ez nahiz oso chatboten zalea. Etortu barra dukat, derrepende sartzen egin da, uste ogasunean ere badagoela chatbot bat, ez? Baina, edo aurrekoan egaldi batek entzelatu bar nun, eta imposiblea zan pertsona fisiko batekin intzitea. Eta horrek, nahiztani modernoa izan, amorroa batezian, zaten hon, pertsona batekin itzen egin dut. Eta hon, beldur pixkaten bateit, denak bide hortatik jutia, ez? Jendeak enduko dugu eta chatbotak erabiliko ditugu, edo adimen artifiziala erabiliko dugu hortako. Oroar oraindik besteroen zentroetan, besteroen arreta zentroetan, adimen artifizial sortzailea oraindikan ez da guztiz txertatu. Oraindikan aurreko belaunaldiko teknologia ari zara erabiltzen, ez? Ez dakit norekin itzen edazu pulsa 1, pulsa 2. Orduan, oraindik adimen sortzaileko teknologia ez da guztiz txertatu merkatuan leku guztietan. Hori gertatzen denean agian hobekuntza bat nabarituko dugu. Zeren adimen sortzaile teknologiak hobeto ulertuko gaitu eta printzipioz erantzunak ere hobeagoak izan beharko lukete, bai? Bintzat orduan best horrek gozgarria. Bai, baina hala ere nik uste teknologia erabil behar da kasu batzuetan bakarrik, ez? Eta beste kasu batzuetan pertsonak egon. Lehen leire komentatzen zuen bere gurasoena eta nik esaten duen. Karo, nire gurasoak chatbota ez dakite erabiltzen. Eta, karo, badirudi, jai gehala
gure generazioak ja horretara bideratzen, ez? Osea, behartzen ari dia gure gurasoei hor sartzea, eta igual ez dute nahi, edo, bueno, eske ez eba, hor dakat pixan ere, bueno, kexatzeko momentua. Eta kezka horren aitzindariak ere baditugu adibidez, bankuak eta nola automatizatu diren eta ordezkatu diren, eta ja ez daude askotan banku fizikoa, pertsona bat fizikoa zuaten ditzeko, edo supermerkatuetan nola ordezkatu diren askotan kajerok automatikoekin, ordan horren aitzindariare badaukagu nola pentsatzeko horri aurre egiteko edo. Bai. Bueno, erikiko dugu baita zuen galderak egiteko aukera, ez dakite norberek galderarik badaukan, edo animatu zen, flipatzen enaiz, nire enaiz, nire gauza kontatzen zuekin aprobetsatzen nola kontatu jazuela beste zerbait ola bestela nobedade potenten bat, edo albiste pozgarriak datoz orduan, horren espektantez. Uste bai, ez dakit, ez dut akaparatu nahi, baina, bueno, latxa publiko jartzea bada erronka bat. Baina, total. Bai, ze hor egongo da, eta erronka da jendeak erabiltzea. Orain probatan, baina gero, karo, erronka zein da, multinazional guztiak egiten dutena da, lehenbizi jarri, jendeak erabili dezala, eta erabilera horrekin doa sobetzen. Bai? Aztertzen dute, karo, gure kasuan guk ez ditugu datuak erabiliko, anonimoa izango da, eta bakarrik behiratuko dugu eaz jendeak zer nahi duen. Gure susmoa da, Euskaldunok ez dugula erabiliko beste hizkuntzak hitz egiten dituzten bezalako lan berdinetara. Asko bai, baina beste batzu pixkat ezberdinak izango dira. Eta ordan horrek emango digu aukera, komplemento bat bezalare izan eteke, ez, hemengo gauzetarako? Nahi badezu euskera fidagarria sortu, uste deu, hori hau dana ikusteko dago, baina latxa.hitz.eus. Nik geratu nahiz, Perfecto. Eta erabiltzen badezue, esan, ondo gaizki... Feedbacka, oso importante. Galdera orokor bat azkena, adimen artifiziala gure zerbitzura egongo da, ala gu ongo gara adimen artifizialaren zerbitzura. Galdera sakona izteko. Ni garbi daukat. Bale, oso. Usteet, azpiegitura publiko bat izan barko lukela, adimen artifizialak. Modelu oso garatuetan oinarrituta, egon da hor Britainia Handiarekin adibidez niretzako erreplikagarria izanez behar duen akordio bat, baina OpenAI eta Britainia Handiaren gobernuaren arteko hor akordio bat, behintzat anuntziatu zen, nik uste dut, bai azpiegitura publikoa izan behar duela. Ez dakit, ja pres gauden hortarako, hemendikan 2-4 urtera, baina lehen egiten badegu, hobe. Ze bestela, oinarrituko gera, berriro ere multinazional handi batek garatu duen kutxa beltz baten oinarritutako gizarte batean. Orduan, bai, badakit milioi asko dirala, eske milaka milioi euro dira lehen garatzea, baina akaso, Europar Batasuna ados jarri daiteke, behar degula azpiegitura publiko eta mankomu bat, eta usteet, Europar guztien artean kapazak izango gerala, enpresa multinazional baten, gauzak beste modu batera egiteko aukera eukitza bintzat, ez? Gertu gaude, probatu latxa. Eta, hizkuntza gutxituen arteko lankidetza hori bada, esan eta ezuek, enpresa katalanekin edo Galiziako enpresekin eta lankidetzan zaudete, kontaktuan zaudete, hori badago. Bai, proiektu badaukagu, justo, katalanak datu gehiago dauzka, zeizlari hiztun gehiago dira, baina galegoarekin eta badaukagu. Eta gainera, estatuan badaude enpresa asko, interesa daukatena lau hizkuntza lantzea, orduan. Badaukago justo orainarigia egosten eredu bat, latxaren parekoa, baina beste bi hizkuntza horietan ere ondo aritzeko asmoakin. Eta gero beti ere, industrian esku utzi, eta hemen, pixkat beste optimista hortan, dirudina baina hobeto gaude, ez da bakarrik izzentroa, baizik daukagun ekosistema beste eta industriara iristeko daukagun gaitasuna, eta adibidez hori Euskorpora sortu da, eta industriak erakutsi duen interesa datuak ematen euskerarako, eta gero hortik etorriko dan beste buelta, industria dauzkan beharretara, igual ez, zuk esaten zenun bezala edozein entzat hori ere bai, baizik, industria hori zerbitzua emateko eta berrikuntza ekartzeko industriara, nik uste gaitasuna handia dagoela.
Eta ez daude beste leku Europan, hemen daukagun ikerkuntzaren kalitatea eta sare hau daukatenak. Hizkuntza txiki izatean horrek obligatu gaitu edo motibatu gaitu lan bat egitera, eta horrek ekarri du trebatzea. Hitz zentroan 100 ikerlari gaude, 60 tesi martxan, hori ez dago hainbeste lekutan. Eta gero ondoan, beste sare hau industriari begira eta Arantxa komentatu ditugun praktika gauza horiek egiten. Orduan hortan ere sinisten bat dugu ikuste aukera badaukagula, igual ez, karo ez da izango GPT hemengo etorkizuneko, hori ez da gure misioa. Baina GPT publiko, transparente, gure kulturaz, hizkuntza hitz egin dugu, baina kulturarekin ere arazo daude. Hori buruz ez batera gaia, baina multinazionalen esku dago munduko entziklopedia antzeko bat, ezagutza guztia, ez? Lehen erosten zenuen entziklopedia bat, bazenekin zen editoriala. Pues oin badakizu zeinena dan entziklopedia hori, ez? Nik uste badagoela aukera, eta hor zerbait egiteko. Arantxa? Nik uste gure esku dagoela. Gure esku dago, azkenean, hau tresna bat da. Orduan, tresnaren erabilera, guztion artean, pentsatu behar dugu nola erabili, ondo erabiltzen ikasi behar dugu, eta nik uste gizakiak beti tresnera horretik joan behar dugula. Eta Leire, bukatzeko? Eta, nire ustez, hain batean dagoeneko bagaude edo bere zerbitzura ze gure datuak eman dizkiogu, hartu dizkigute, baina tira. Oparitu dizkiogu. Gure gandik elikatu da, orduan gure parte badauka, orduan orain gure esku dago, ze nola eman buelta harri da, nola jarri gu erdigunean. Osondo, ez egin norbetek alderarik duen, edo hemen utziko dugu, nik uste oso interesgarria izan dela, eskerrik asko lau hoi, nik hasik hasiet eta zuek segurazki baiet, hasi que, pozten naiz, placer bat zuek ezagutzea, eta aurremo saiora arte. Mila esker.